Bermeoko EH Bilduk saihesbidearen sarrera berriaren hainbat elementu aztertu eta berrikusi ondoren, herriko gune hori hobetzeko aukerak ikusten ditu, herritarran segurtasuna eta bizi kalidadea hobetzeko asmoz. Taldetik azaldu duten moduan, herritarrek komentatu dizkieten eta ingurura egindako bizitan identifikatu dituzten puntuak hurrengoak dira. Semaforoak erregulatzea. Sokoa tabernaren aurrean dagoen zebrabidetik pasatzeko 100 segundu daude eta Mundakesa okindegiaren aurreko zebrabidetik 15 segundu. EH Bilduren esanetan ez du zentsu handirik 15 segundu bakarrik eukitea zebrabide horretatik pasatzeko. Erreinezubi kaletik eta Askatasun biderako ibilbidean abiadura txikitzeko seinaleak jartzea eta komeni ikusten bada, baden batzuk jartzea proposatzen dute. Erreinezubi biren aurrean dauden kontenedoreak leku aldatzea. Horren ondoan kotxe bat aparkatzeko lekua dago. Proposatzen dutena aparkaleku hori kontenedoreak dauden lekuan jartzea eta kontenedoreak atzeratzea. Horrela Erreinezubi biko bizilagunak erosoago egongo dira euren portaletik urteten direnean, bizibilidade gehiago edukiko dutelako eta baita ere euren segurtasunerako. Erreinezubi kalean dagoen Bermibus geltokian herritarrak itxaroteko eserlekuak berreskuratzea. San Andresetik datozen ibilgailuen txat semaforo eta stop bat dago zebrabidearen ondoren. Ez du zentsu handirik eta leku hori teknikoekin aztertzea proposatzen dute. Askatasun bidea eriberatik eta trake kalera joateko dagoen pasatzen usteko seinalea kentzea, arriskutsu dagoelako. Askatasun bidean Erreinezubitik pasatzen usteko seinalea egoteak zentsu handiagoa duela uste dute. Horrela, istripuak ekiditzeko aukera hori teknikariekin aztertzea eskatzen dute. Askatasun bideatik Zaragoitzirako sarreran dagoen biribilgunea kentzeko eta beste alternatiba bat bilatzeko azterketa bat egitea. Elkanotar Juan Sebastian kaleko norabidea aldatzea sakonago aztertzea proposatzen dute. Trake eta Elkanotar Juan Sebastian kaleak norabide berdinean dagoz. Elkanotar Juan Sebastian kaleko norabidea aldatu, San Migueletik datozen bizilagunek eta beste hainbat bizilagun hartzako biribilgunera joateko errazago izango dutela azpimarratzen dute. Saihesbidearen sarrerako biribilgunean segurtasun gehiago jartzea. Saihesbidetik datozen kotxeak abiadura handian datoz eta sarbideko biribilgunera heltzean istripuak ekiditzeko seinalestapen egokiak jartzea eskatzen dute, eta beharrezkoa bada argi intermitenteekin. Kamioiak herri barrura ez sartzeko seinalizazio egokia jartzea herriko sarreretan, baita ere web eta mapa digitaletan herriko saihesbidearen sarrerak jartzea eta eguneratzea. Azkenik, trake kaletik datozen ibilgailu ugari nahi gabe Ondarraburu kalerantz egiten dute. Ondoren atxerako martxa, erdiko marra zuzena zeharkatu edo aurrera bira ematen dute. Hau ekiditzeko neurriak aztertzea komeni dela azaldu dute.